Azken 2 hilabeteotan, egunero nire kasioieko hautzak horretu eta bideo bat eta batzutan 2 ere zuekin partekatu ditut. 60 gora izan dira. Inauterietatik hasi eta San Juanak bitarte 15.000 aldiz baino gehiago sakatu duzue playerra. Eta Tolosa eta Tolosaldearekin zerikusia duten edukiak ikusi eta entzunez, iragana, memoria nolabait berreskuratu ahal izan duzue. Badirudi, tunelaren bestaldeko argia ikusten hasita gauden honetan, egoera pixkanaka hobera egiten ari dela. Eta beraz, baikortasunari heldu eta bidaiatxo hau amaitutzat emateko ordua iritsi dela uste dut. Zuen laguntza eta babesarekin jarraituko dut bai kasioia betetzen, eta gai interesgarriak eta herriaren lekukotasuna jasotzen. Mila esker bihotz-bihotzez lanean ibili zareten guztiai, eta animo zeharkaldi honetan modu batera edo bestera kaltetuta zuertatu zeraten guztiei ere. Joan zaizkigunak betirako izango ditugu gure oroitzapenean. Postazunez, ilusioz, harrotasunez, eta zergatik ez, umore honez, jarrai dezagun elkarrekin bidea egiten. Zero be, hitz eman nuen bezala, hain gustoko eta geurea den inauterietako dianarekin amaitzea baino. Jeiki beraz eta ez galdu ondoren datorrena. Etorkizunean ere gauzatzen jakingo dugu eta gure gozamena.